leguti horranaz, hemen jaio nintzen, hemen hilgo naiz. Gerra zibil hemen, hilek ikusten gazenen, da gero, frentia zertu zanioen Bilbo aldera, hor basutan gizonak hilda topetan gazen. San Andresgo, hemen tiroteko, gerri tiroteko hemen ontzegon zan da. Maitzen egongo eta anugitzen, eskarmendin bost familia, gitano modun. Ja, frentia zani Bilbo aldera, etor ginen oman. Da gero etor ginen da, etxiak eta anak apurtu deusen, puskatu da. Hemen, gentiak, bape zeraukenak idei nazionalistak ero zien, miliza nuen leku ez da. Hartu, itorizan kanbioik da itxonak, buketiaz, deurbazakot, atxati bera batot nahi zen. Politikuk hemen nazionalistak miliza eusen asko. Da, gero Frankoen aldera joan berren, besteran lepoak entzen ustien. Hemen gerria ikus dauenak. Lana zarian ganeuraz da, lurrean horantzan da, hemen ezauen zerik talerrik eta bako kontorik ezauen. Gehienak ardierre baino egin, basu eta askon da, ardierre baino egin da, behizekin da. Gero urek hartun, hau errez hau zen da kastiga urek etorzen, bitxi modu egin duzkun da, lurrak hartuzku zen. La gentiek gazterizek danak aldein bier, batzuk Ibarrea, besteak Bilbora, bestatzuk mundaragora, besteak eugatu zen, jente gutxiaz. Persakin zinen, hemen jente asko sartu zen. Jente asko guen hemen karrilean esaten dutzen. Andaluzek eta etorzen da karrilean esaten dutzen horrei. Hemen lan eskoera zaiten zen orduan. Baina gero, Frankok prohibidu nioan esperie, nire arrebak ikizien eskolara, izakinen erderaz. Baina prohibidu nioan, lau bostero, 6 urteaz, gero astuntzak gune eskueria. Oin kastolat dira, badakit eskueraz, baina eskuera zein da baina eskueraz badakit joan ez da egiten. Kanpoko jentia sartu duna eta horrek eskueria. Prohibido, maestruk eta eskueria erderaz, dan erderaz. Eskolak oindauz hemen, behien. Ordoz. Antzi, zela moduan. Gerra ostentzuen izauen erropari bebape zauen. Sakusko frakaketa. Gerri ikus bazaia arregarri izana. Parteria etxetara gonden zan da, etxer hospitalio da. Eta anak justen zen hemen. Madrona, Pantzitska eken izena. Pantzitska. Ondara magia zan. Hasan, medikuan, hasan parteria. Azte guren hemen dantziten zen, hemen horremerio, hori baino bie, horremerio. Era soinu filmonik eta morrinteruak eta hori baino ez egiten zen hemen. Horre bizegina baina tabernak baino gehiago, 14 tabernero eusen. Doinesteuz, 9,5 dozen erdin bat. Horreko leitz onduen hauen hori zen astola gero primo ezin. Hori zen, bodetan da jaten da, taberna honna zan hori, abeken du doi. Tiendetan zer hongo zan hemen. India madurik izaunen, gazteitzera, erropia, paper erosten, aparketak eta albarkak eta, albarkak eta hemen erosten dazun, baina esteran erropia gazteizen, septiemberin. Baina, San Blasetan egiten zin jaizek. Etorten zen jentia, orduan zen kotxerik, etorten zen inbitabek eta edurre botaten eban da, igual 15 hiru hastien etxenan,
Itxi bueltut, itxetara, hemen lehenago edurtzako bako itxi bulten horren. Fiestetan hiru egun fiesta iten ziren. Hirugarrenien fiestarik onenak. Bueno, fiestak onenak iten ziren, baino guak. Dantzan da humore bizikleta karrerak dolako izetan zerak. Karrerak eta bakilapia, bakilapia oten ziren, bai. Eta kanpotik torten ziren, zaunak gero, familizako gero, otzantziotik torten ziren. Otzantzioko musiki torten zen ona. Fiestak iten ziren, oin baino guak. Bata Vitoria edo eure, da beste Bilbora, batza bidez. Horrek enduzkun bizimodu hemen ganau kontuen. Hemen Biorra eta Ardez eta Behiuzek eta asko. Horren batzek terrenu asko hartu du. Vitoriako inaino lehentxua du. Da gero, hau bestia du. Barze kenduzkunten terrenu guztiak eta gazterizek matxan bizimodu kendu nizkun da. Batzuk Eibarrea beste batzuk, Mondragora beste batzuk, lantxe gazterizek nik enegan matxau ez. Hau gehatu zen bizimodu hari. Alden bier askok, sacar pan, a comer el pan. Lehenago Villarrealde ala bazan nago. Lehenago Villarrealde ala guen, lehigotzi ofentzi izena. Ontxe, joketa marrutero kenduzen, eskuerako izena. Txartau izi ginen, baina gustora.